Sindikatuek hainbat ekitaldi antolatu dituzte Gasteizen datorren martxoaren 3an, duela 50 urte Espainiako poliziak eraildako 5 langileak gogoratzeko. Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuan eginiko agerraldian eman dute honen berri ELA, LAB, ESK eta Steilas sindikatuek. Arratsaldeko 5etan aintzatespena egingo diete euren omenezko monolituaren ondoan biktimei eta ondoren 6:30 herri mobilizazio handia gauzatzea dute helburu katedral berriaren eta Andre Maria Zuriaren plazaren artean, memoria antolakuntza borroka lelopean. Udaltzaingoak atxilotutako eta ikertutako pertsonen jatorria ezagutaraziko du hemendik aurrera Donostiako udalak. Eusko Jaurlaritzak abiatutako bideari jarraituko dio hala Gipuzkoako hiriburuak, gardentasun ariketa gisa haien esanetan. Bilboko eta Gasteizko udalak aldiz ez dute halako daturik argitaratuko. Jaurlaritza atzemandako herritarren jatorria esaten hastearen harira, Arartekoak ikerketa ireki zuen erabakia argitzeko. Donostiako udalaren erabakiaren aurkako iritzia agertu dute hiriko Alderdi Sozialistak eta Elkarrekin Podemosek. 301 langile kaleratzea aurreikusi duela jakinarazi du gaurkoan Tubos Reunidos enpresako zuzendaritzak. Haietako 274 Amurrioko lantegiko plantillakoak izango lirateke eta gainontzekoak Trapagarangoak. Erabakia langileak aurrera eramaten dabiltzan lehen greba egunen ezagutarazi dute. Sindikatuek ez dutela kaleratzerik onartu eta sinatuko baieztatu dute. Gabon guztioi eta ongi etorri otsailaren 9ko albistegira. Asteburu honetan, Euskal Herria Baterak agerraldia egin du Gasteizko Foruen plazan, martxoaren 28an aberri egunean parte hartzeko deia egiteko. Asteburu honetan, Euskal Herria Baterak agerraldia egin du Gasteizko Foruen plazan, martxoaren 28an aberri egunean egingo duten ekitaldia aurkezteko. Lehenik aipatu nahiko genuke zergatik elkartu garen gaur, foruen enparantza honetan, Arabako Foru Aldundiak hain zuzen ere Euskal Eskultorei enkargua eginda osatuta dagoen hain zuzen ere, izan ere 150 urte beteko dira Euskal Foruen aboluzioa gertatu zenetik. Aurten 150 urte beteko dira foruak abolitu zituztenetik. Eta haien omenez eraikitako Gasteizko plazan azaldu dute horrek Euskal Herritarrengan bi formulazio ideologiko arrakastatsu sortu zituela. Euskotarren aberria Euskadi dela eta 7 ideiak. Euskal Foruen urratze hori eta Euskal Autogobernu horren urratze larri hori. Ondo gogoratzen da Euskal Herrian toki batetan foruen enparantza hauekin eta horrekin gogoratu nahi dugu hori gertatzeak ere zenolako eklosioa dakarren Euskal Nazioaren pentsamenduan. Alde batetik Euskotarren aberriaren kontzeptuagatik eta 7 kontzeptu hori nolabait hor indartu eta sortzen delako, ezta? Euskal Herria Bateraren esanetan nazioa gara, eta nazioek beren nazio izaera ospatu eta aldarrikatu behar dute. Gainerakoek bezala guk ere hala egin behar dugu. Antolatzaileek azaldu dutenez, aberri eguna balioan jarri sustatu eta instituzionalizatzeko lanean ari dira, eta horretarako Euskal Herritarrak nazioa egitera eta nazioa ospatzera deituko dituzte. Aberri eguna 2026 honetan Lizarran Nafarroan ospatuko dute, eta instituzio eragile zein Euskal Herritar guztiei bertan parte hartzeko deia egin diete, aberri egunaren instituzionalizazioaren bidean urratsak egiteko eta Euskal Herritarren egun nazionala ospatzeko. Pasaden larunbatean, otsailaren 7an, Guggenheim Urdaibai Stop plataformak deitutako ospakizuna egin dute Gernika Lumon, Bilboko Guggenheimaren edapen proiektua bertan bera gelditu izana ospatzeko. Pasaden larunbatean, otsailaren 7an, Busturialdeko herritarrek Gernika Lumon ospatu dute Guggenheimek Urdaibain aurreikusita zuen edapen proiektua bertan bera geratu izana. Guggenheim Urdaibai Stop plataformak antolatuta egun osoko egitaragua eskaini dute heldu zein umeentzako jardueraz betea.
Iazko abenduan, Bilboko Guggenheim Museoko patronatuak Urdaibai museoa handitzeko proiektua behin betiko geldituko zuela iragarri zuen. Erabaki hori ospatzeko otsaiaren 7 aukeratu zuten. Herritarren lana eta inplikazioa eskertzaz gain, plataformak eskualdearen etorkizuna defendatzeko borrokak jarraipena izango duela azpimarratu nahi izan baitzuen. Eguna elkartasun azoka batekin hasi zuten hainbat eragileen parte hartzarekin. Ondoren, Mirene Begiriztain EHUko irakasle eta agroekologian adituak eta Martin Laianak Lab sindikatuko trantsizio ekosozialeko ordezkariak hitzaldia eskaini zuten. Jarraian, Urdaibaiko sakrifizioa laburmetraiaren proiekzioa egin zuten eta sortzaileekin solasaldia ere eskaini zuten. Plataformako kideek adierazi dutenez, mugimendu kolektiboak amaierar arte iran duen babesare egonkorra sortzea ahalbidetu du eta proiektua bertan behera gelditu izana herritarren lanari esker izan dela nabarmendu dute. Halaber, herriak hitza eta boterea dituela aldarrikatu dute. Dena den, Guggenheim Urdaibai Stop plataformak lanean jarraituko du muruetako ontziolaren jarduna geldiaraztea helburu, baita Busturialdeko garapen ereduaren inguruko eztabaida irekita mantentzeko ere. Tubos Reunidoseko zuzendaritzak 301 langile kaleratuko dituela iragarri du astelehen honetan. Beharginak goizetik greban daude erabakia salatzeko. Tubos Reunidoseko langileek greba eguna dute astelehen honetan, zuzendaritzak iragarri duen enplegu erregulaziozko espedientearen aurka. Zehazki 301 kaleratze egin nahi dituztela iragarri du enpresak. Hoietatik 274 Amurrioko lantegian eta gainontzekoak Trapagaranen. Aiaraldea komunikabideak jakinarazi duenez, zuzendaritzak altzairutegia gelditu, mantenua kanporatu eta logistika azpikontratatzeko asmoa dauka. 201 behargin bildu dira goizean goiz Amurrioko fabrikaren aurrean, eta ertzaintza ere bertaratu da. Maderas de Llodioko zenbait behargin eta Aiaraldeako bizilagunak ere euren babesa adieraztera hurbildu dira. Sindikatuek aurreratu dutenez ez dute kaleratzerik sinatuko. Euren ustez, enpresa bideragarria da, eta egungo egoera txarra kudeatzaileen errua da. Izan ere, naiz eta enpresak Amerikako Estatu Batuetako muga zergen eraginari egotzi enpresaren egoera, sindikatuek hori gezurtatu dute. Azaldu dutenez, zuzendaritzak 2008an 170 milioi euroko mailegua eskatu zuen, eta ezin izan duenez ordaindu, zorra biderkatu eginda. Langileen ordezkariek erakunde publikoen esku hartze erreala exigitu dute. Ostiral honetan dute bigarren greba eguna, eta horretan ere Arabako Foru Aldundiko eta Eusko Jaurlaritzako ordezkariekin batzartuko dira. Bilerari begira, Mikel Jauregi industria sailburuak ohartarazi du enpresaren bideragarritasuna lortzeko akordio zabalak behar direla, eta zuhurtzia eskatu du. Geuretik sortuak ekimenaren 3. edizioa aurkeztu zuten ostiralean Hernanin. Euskal Herriko hainbat txokotatik erakutsiko dituzte udalbiltzak antolaturiko ekintza honetan sorturiko proiektuak. Geuretik sortuak egitasmoak 3. zirkuito nazionalari hasiera eman dio pasaden ostiralean Hernaniko Piteri kulturetxean egindako ekitaldian. Udalbiltzak bultzatutako proiektuak euskarazko sorkuntza sustatzea du helburu eta 3. edizio hontan sortutako lanak Euskal Herri osoan zabaltzeari ekingo diote orain. Egitasmoan parte hartuko duten 56 udalerrietako ordezkariak eta sortzaile bekadunak bildu dira ekitaldian. Xabier Lertxundi Hernaniko alkatearen ongietorriaren ondoren Aritz Alberdi udalbiltzako lehendakariak eta Clara Rouget zuzendariak egitasmoaren balioa azpimarratu dute. Udalerrien konpromiso hori esker posible dela nabarmenduz. Guztira literatura, komikia, antzerkia eta zinema alorretako 30 lan hautatu eta herriz-herri aurkeztuko dituzte 2026an zehar. Lan horiek sormen egoaldietan sortu dituzte tokian tokiko errealitatearekin lotura estu eginez. Bertso saio tematiko batek eman dio amaiera ekitaldiari, aurreko edizioetako bertsolarien eta zuzeneko ilustrazioaren laguntzarekin. Zirkuitoaren egutegia udalbiltzaren webgunean eta Ipar Euskal Herrian EKAren agendan kontsulta daiteke. Sistema publikoko medikuak protestan dabiltza azken garaiotan. Espainiako Osasun Ministerioak proposaturiko estatutuaren zirriborroa dauka ardatz haserre honek
Dokumentu orokorra ez eta estatutu propioa aldarrikatzen edo exigitzen baitute medikuek. Eta guzti honen inguruan hitz egiteko gonbidatu ditugu gaurkoan platora, Ainhoa Albizuri eta Lander Larrea, Euskadiko Mediku Sindikatuko kideak. Arratsaldeon bioi, esker, gonbidapen onartu izanagatik. Pixka bat, estatutuaren kontuan murgiltzen hasi aurretik, sistema publikoaren argazki orokorra jendeak egin dezan horren inguruan galdetuko dizuet, zein da egungo argazki orokor hori, nola esango genuke dagoela Euskal Autonomia Erkidegoko sistema publikoa? Nik esango nuke ez bakarrik Euskal Herriko osasun sistema, Espainia osoko osasun sistema gaixorik dagoela. Hori izango litzateke nire adierazpen nabariena. Zergaitik dago gaixo? Ez dugulako egoera honean gauzak eraman. Eta hori da gaur eguneko haserrea. Urtetako lanak ekarri dugun haserrea momentu honetan. Gero medikue berdin gara edo gutxi datu inde, baina lankargak edo jendea zelan atenditu edo zenbat atorren eskatzen bere zaintza moduen gehitu inda. Adin gero eta gehiago bizi gara, esker honez, baina horrek erakartzen dau sanidadeak edo medikoetako karga gehiago atendu behorzuz eta lan gehiago emoten dau arazo kroniko batzuk dauzelako hor mai gainean. Eta ez de hobekuntzak joan gauza horiek joan gertatzen joan indien momentuen. Bi abiadura desberdin egon dira. Alde batetik jendea zahartu eginda, gaixotasun gehiago ditu, eta bestetik eman zezaketen medioak ez dira eman. Eta aipatu duzu pixka baino, medikuen egoera ikuspegi orokorretik begiratzen balin badugu, nola deskribatuko zenukete momentuotan? Larri eze momentuz dekugu gero eta lankarga gehiago, eta ez bakarrik edo larrialdi mailan edo atentzio primarioa mailan, ospitaletan espezialista ikusten die lankargak gehitu indiezela. Asko nabarmendu inda, gian primarian, ze mediku gutxi dauz, jubilatu indiezenak ez diez erreponidu edo ordezkatzen, eta orduan populazio esan dugun moduen gehiago eskatzen dau, gure dago atentzioa momentu berdinean, ja ez dago, bilar galdetukoet, ez gurot oin eta atxoko izan bazan hobeto. Eta orduan hori nabaritu iten da, jendeaz nola datorren medikura, zer eskatzen dauen, zer gure dauen, da... Nekatuta gaude ezin dugu gehiago. Hori da, esango nizuke laburbilduta guztiaren laburpena nekea litzateke. Hori esan behar nizuen, azkenean horrelako karga bat edo presio bat momentu oro mantentzak ere zuei nekatu edo egingo dizuela, ez da? Zaila da lanera joan eta badakizu adibidez agenda batzuk dekiena, batzutan ez dekogu, baina primariakoa bai deki agenda bat, esaten dut, gaur, biherko agenda ikusten dozu eta dekozu, primeran, dekotaz 40 ikusteko. Batean joaten zara goizien, 40, primeran. Momentu baten paziente bat ikusten dozu, berriro jartzen zara agendara eta batean 44. Ikusten dozu beste bat eta batean 46 eta zatozu. Baina ikusi dut, ze pasau da. Eta hori ez dau, adibidez, agenda horietan ez dau limite bat. Behar izan bat baldin badau, beraiek emoniten dotxe etzan da, eta ez da hori pentsetan mediku horrek dekola domizilio bat, gero irten beharra dekola, karga familiarrak badekoz, gauza horiek ez diez kontutan hartzen bakarrik, egin behar da lana, eta hori azkenean... Begiratzen dira zenbakiak, eta zenbaki horiek bete behar dira, nahi eta nahi ez. Eta orduan, 30 pertsona ikusi beharrean, 35, 40, 60, berdin da. Aipatu duzu hori zerbitzure matorain, lehen arreta eta badaude zerbitzu zehatz batzuk egoera bereziki zaurgarrian leudekenak egun? Azpimarratuko zenukete baten egoera edo zerbait orokorra da? Ni ustez orokorra da. Gehien bat agian primaria ze da lehengo rekurtsoa. Primariak ezin badago jasan
pertsona behar dituen arreta hori larrialditara dator. Eta gero beste zerbitzuetan bai eskatzen da horie, esan duzutenagatik. Gero eta gehiago informatuta gaude, internet gehiago ikusten dugu, telebista gehiago ikusten dugu, serie batzuetan dirudienez medikoak dana ikusi behar dauela eta erantzun emon behar dautxola momentu baten. Nik oindeko eta hau arazoe, adibidez, min kroniko bat, dekot, eta nik dut hau zaintzea ja, momentu honetan kentzea edo biharko, eta batzuetan hori ezin da egin. Ze, badagoz beste espezialista batzu dekiena bere karga, bere agendak, eta ezin dau dana hartu, ze faltan da horre bai. Eta gian ertakit, erander zer pentsako dauen, baina segun ze hospitaletan lan iten dozun, espezializazio falta badagoz. Ze batzuetan gure da horie hospitala handietan egon, baina nire bezko markal baten iten dut lan, eta ikusten da espezialistak ez da horila ara joan gure, ze bakarrik aurkitzen dire, eta hori egie da populazioa handi bet, eta bera bakarrik aurkitzen da, ez deko beste lankide baten errespaldue. Eta ez da behar errespaldue lan egiteko, baizik eta dudarik edo lankargak arindu izateko pizkatxo bat. Azken finean, dominoko pizea batzuk ikusteko gina bezala jokatzen dugu. Eta pieza bat jausten denean, beste guztiak arrastatzen ditu. Lehen arreta lehertuta dago, ez dute gehiago ezin dute gehiagorik, eta horrekin hurrengo pausua urgentziak dira. Larrialdiak ere saturatu egin dira, eta hori plantetara dijoa. Beraz, espezialistak ere gelditu dira saturazioarekin. Ez dago irtenbiderik momentu honetan, horrela jarraitzen baldin badegu, behintzat. Azken garaio honetan, elkarrizketaren sarreran aipatu dugun bezala, zeresana sortu du Espainiako Osasun Ministerioak proposaturiko estatutuaren zirriborro horrek sorrarazi du zeuen grebarako, medikuen grebarako deialdia, ez zaudetelako ados zirriborro horrekin. Zer da zehazki ministerioak, edo Espainiako Osasun Ministerioak proposatzen duen zirriborro horrek esaten duena? Nire ustez, zirriborrorik esaten diguna da gauzak dagozen moduan mantentzea. Pizka bat makillatu dute, baina gauzak ez dituzte aldatzen. Hitz egiten dute 17 ordutako guardietako limitea jartzea, baina guardiak beti izan dira 17 ordutakoak. Hoiei, gehitu egin bezaie, goizetan egiten duzun lanata. Goizetako 7 orduak, gehi 17 orduak, 24 ematen dute, beraz ez dut aldatzen. Eta aldaketa bakarra, asteburutako guardiak izango litzateke, edo jaiegunetako guardiak. Baina horrek ez dute aldatuko. Ezin dituzu 7 ordu, nondik aterako dituzu 7 ordu horiek. Aldaketa nabariagoa berda. Eta horrekin batera gauza gehiago dagoz. Zer da zuek eskatzen duzuena, hau da, zer gustatuko litzaizuek zuei islatuta gelditzea estatutu horretan gainaz, zuek estatutu propio bat eskatzen duzute eta ez orokorra litzateken bat okerrez bani manago, ez da? Bai, eskatzen dugu estatutu propio bat gure baldintzak guk eztabaidatzeko. Ze naiz eta esan sindikatu gehienengoakin berbain dauela, adostute dauela, baina sindikatu horretan medikurik ez dau. Ez da sartzen gure berezitasun edo arduran murgilen. Ez duzku horretan errepresentatzen ezertan bez. Eta hori argi dau, sanidadean ikusten dugu langile asko gauz. Medikuta zita, medikuek, administrariek, zeladorak, mantenimentukoek, erizainak, dauz langile pilo bat. Eta langile piloien artien badakoz bere sindikatuek. Medikuek zenbat gara, orokorrean, hori piramide horretan, kuspidean gauz, gutxi gauz. Orduan, naiz eta esan boskatu iten dozkuela, baina karo, gure sindikatu profesional bat izanek, guri boskatuko dozkuenak dire gure langileak, medikoak direzenak edo fakultatiboak direzenak gure moduen. Eta orduan, populazio guzti horietatik gu gara zati txikitxo bat, eta orduan errepresentatibidaderik kopuro aldetik ez dugu ukingo, baina osasun mailan
ez da garrantzizkoenak, zedanak dire garrantzizkoenak, baina erabakik hartzen dauena pazientea zaindu, diagnostikau, tratau, medikue gara, eta fakultatibak horregoten diez. Azkenean, ardatza gara, sistemaren ardatza gara. Eta ez da politikan gertatzen den bezala ze adibidez Gasteizek, Arabak 25 eskaino ditu, Bizkaiak 25 eta Gipuzkoak beste 25. Hemen bozkaketa bat, zenbaki bat, eta guztiak kontatzen dira berdin. Eta desberdintasun, kopuru hori oso desberdina denez, guk ez daukagu ezinezkoa da guk errepresentazio hori izatea. Orduan, estatutu propio hori izango bazenute, ze gustatuko litzaizuke islatuta agertzea bertan, oraingo zirriborroan agertzen ez dena. Gauza asko izango dira, baina behintzat batzuk horrela aipatzearren. Guk nahi duguna da duintasunez lan egin. Eta duintasunez izan nahi du besteak dituzten aukera berdinak izatea. Besteak 35 ordu egiten badute lan astero, guk ere 35 lan egin nahi dugu. Ez dugu 45 esaten dutenez. Eta gainera 45 ordu horiek behar izanen arabera gehitu egin daitezke. Beraz, azkenean gertatu daitezke 60 edo 80 astero, eta horrelako horik ez dugu nahi. Gero, uste dugu daukagun formazio gaitik maila bat beharrezkoa dugula. Erizainek ere daukate bere maila bat. Nahi dute legea jarrita abateko maila beraiena da, hori ez dago kentzirik, baina guk daukagun formazio gaitik A plusa adibidez uste dugu beharrezkoa geneukala. Besterik? Hori, gero guardianak, derrigorrezkoak diezela, eta ezin diezken du. Orduan, guk eskatzen dugun ere, guardia horiek borondatezkoak izatea. Eta, edo, borondatezkoak gure dauenak iteko, baina ez bapatean kentzea baizik, eta badakigu hori denporak euran ingo dauela. Orduan, denpora horretan, joan posibilet aukerak emon aldi izatea, guardia horiek entzeko. Eta lan egiten dugun gure lan ordutik kanpo egiten ditugu zen ordu guztiek kontutan izatea, bai jubilaziorako edo bai ordainketarako, ez da normala, ordu estrak egiten dauzen edozein langilek gehiago kobraten dago ordu normala izan, lan nu bezala, eta guardiak egiten dauzen medikuek, ez gutxiago, ordu normala baino gutxiago kobraten da horie, horre hospitalean egon da. Gutxiago kobratzen duzu, derrigorrez egin behar dituzu, eta jubilaziorako ez dute kontatzen. Baina, inpostuak pagatzerakoan, bai. Hori ezin daiteke, da onartezina da. Hori epatu duzu bezala, 2025an hainbat greba egin dute, 2026an urtarrian lehenengoa, orain egoera konpontzen ez baldin bada, otsaila eta ekaina bitarte, hilabetero astebeteko greba egitea proposatu edo hortarako deialdia egin duzue. Zergatik planteatu duzute formatu hori hilabetero, astebeteko greba horrena? Sindikato desberdinen arteko adostasuna batetara heldu zelako eta uste zutelako hori izan litzakeen egoera honena planteatu zutelako. Eta guztiak batera joan behar dugunez, horregaitik formatu hori aukeratu dugu. Gehiengoak hori izan zabelako. Lehenengo lanuzte hau otsailaren 16an hasiko da. Nola antolatu duzue greba aste hori, zein ekintza edo ekimen eramango dituzu aurrera egun horietan? Momentuz, lehenik eta 16a greban hasi baino lehen hau 14an dau manifestazio bat Madrilen, hortik hasiko da, hori da abia puntua, eta gero aste horretan baina planteako genuen aber ze gauzak ingo dugu zen. Agian manifestazio bat hemen Euskal Herrian, ez dakigu. Momentuz hori... Hitz egiten ari gara ze ekintzak egin, baina hendik ez daude itxita, egin barreko ekintza guztiak. Eta otsailaren 16 horretara, edo 14 inkluso, iritsi aurretik ikusten duzute aukerarik
akordio batea iristeko Espainiako Osasun Ministerioarekin? Gustako jatan baietz esatie. Nik uste dut ez, baina txalokatuko genuke hori gertatuko balitz. Bentset jesartzen badi berbaiten nukezea. Naiz eta akordio batera saiagatu, jesarritebe, ja hori izango zen aurrera pauso bat. Bai, apia puntu bat litzateke. Momentu zerrela utziko dugu orduan elkarrizketa, Aino Albizuri, Lander Larrea, mila esker Amaikara etorri eta egoera kontatu izanagatik. Eskerrik asko zeuei. Herrimin taldearen Bagare abestiarekin emango dugu amaiera gaurkoan gure albistegiari. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Bihar izango gara berriz ere bueltan, mila esker zuen arretagatik eta hurrengora arte. Eta